1991 guatzen naiz, maiatzaren bat azalako. Eta jaieguna, eta hoxe izan zen nire lehenengo eguna Euskaldunen egunkarian. Nik uste dut berriak egin nahuela feminista. Edo berriak lagundu didala asko nire bide feminista garatzen. Zako izan da eskola handi bat eta bereziki eskola feminista handi bat. Guk oro har bagenekin izan nahi genula feminista, bagenekin ginela euskaltzale eta bagenekin geure burua ideologikoki kokatzen genuela ezker eremu batean edo eremu horreako batean. Beti feminismoaz gain euskararen gaiarekin ere kezka neukan eta saiatzen nintzen hori ere peleatzen eta izan zen un poco la cuadratura del círculo. Soka guztiek dituzte bi mutur. Ezker eskuin, goi eta be, han eta hemen, zu eta ni eta gu. Ikuspegi feminista guztioi dagokigun gaia da. Denbora eta espazio guztian zehar, zutik nira, zuk nire tira, nitik gura, korapio eta ingura, handikona, goitik behera eta ezkerretik eskubira. Gai guztietan eta helduleko guztietatik arilkatu beharreko ikuspegia da. Gaia josi naiz zehar lerroaren kordan segi. Ari honek gainera badu doai bat. Lotzen bagaitu ere askatzailea da aldi berean. Arituaz arituaz ikasten da, eta arituaz arituaz aldatzen da mundua. Egunkari batek, baita txikienak ere, mundua aldatzeko gaitasuna izan dezake, eta gureak aspaldi hartu zuen horren kontzientzia. Ezkerretik eskuinera, goitik behera, handikona, tira eta lasa, lotu eta aska, zutik nira eta nitik gura. Ikuspegi feministak komunikazio proiektua gozatzen duten atal eta pertsona oro bildu ditu. Mundua aldatu nahi duen jendea da, jendea aldatu duen mundu ikuskera. Ari mutur bat itiraka hasi ziren batzuk, eta soka bilakatu, sokatirara batu eta mataza ez da bukatu. Egin ahala egin, tira ahala tira. Gu bentozen oso, gizartea momentu hortan bezala, edo oso gizarte edo begirada maskulinotik, baita ere, bai funtzionatzeko moduan, bai jendea tratatzeko moduan, eta baita ere kazetaritza egiteko moduan. Nik urteak nera matzan mugimendu feministan lanean militatzen Donostiako emakumeen asanbladan eta Gipuzkoako lesbiena feministen kolektiboan. Ez dakit garai hartan feminista nintzen benetan galdetu izan baliate ea feminista nintzen, uste dut baietz esango nuela, baina oso axaleko gauza zan. Berria sartu nintzenean baneukan kezka bat, baneukan kontzientzia bat, baina ez neukan formakuntza bat, ez neukan militantzia bat inola ere. Bai, iruditzen zaitela, egunkariaren kasuan kointziditu zula, gerra ezberdinetako jendea bildu ginela, baldintzak eta ere, eta batez ere hizkuntza minorizatu batetik lan eginda, bazala jende bat beste sensibilitate bat zekana. Nire oroitzapena oso ona da, ez? Etzalako oso jende dogmatikoa edo zetorkidana, etzalako oso itxitako zerbait baizik eta zelako bide bat nerea moldatu nezakena. Uste dut ez dela kasualidadea berrian dagoen kontzientzia feminista egotea euskarazko
edabide bat, eta euskarazko edabide bat izatea. Uste dut hor lotura bat dagoela. Eta euskarazko edabidea izatea ez ezik, herri ekimeneko edabide bat izatea. Uste dut euskara hutsez jarduteak, eta euskara hutsez jardutearen kontzientzia izateak, egunkaren zuzen horrati sortzen da. Osea, euskarak, bueno, besteak beste, momentu hortan zituen, utxune handietako bat, eta utxune nazional, eta handi bada, egunkari idatzi bat. Euskaraz izatea hortik abiatzea, dagoeneko goazen gizarte aldatzea, goazen esango dugu status quoaren kontrako zerbait egitea. Hortaz kontzientziazaren heinean hizkuntzatik barima zatoz oso erraxa dela feminismora eta beste menderakuntza batzutara igarotzea. Erraxa eta ezinbesteko. Ze, bueno, azkenen koherentzia kontu bada, errealitatea ez bakarrik islatu dagoen horretan, baizik eta islatu hori eraldatu alizateko, bueno, justuago eta berdintzaleagoa izateko, ez eta hor zut hori bulkada hori ez dela kasu honetan da euskeraz lan egingo egiten genuen kazetari ona, feminista ginen kazetari ona, baina bueno, evidentzia bada nik uste dut kazetari on batek hortik pasa beharra duela. Nik uste dut, egunkari feminista bat egiteko, seguraski lehen baldintza, izango litzatekeela kazetariak izatea feministak. Eta uste dut, alde horretatik berria ez dijoala gaizki. Nik beti bizitu dut, egunkaria gerra emateko leku ez hain gogor bat bezala. Baina gerra eman behar da. Eta gainera, sentsazioa dakat, gerra hori emango ez balitz, jitsiko litzatekela. Berrian orain ere dagoen kontzientzia. Orduan, berria feminista da? Ba ez dakit. Uste dut, gure inguruan dauzkagun komunikabideekin ondo posizionatuta, komunikabideen alboan ondo posizionatuta dagoela, baina duda daukat periodiko bat feminista egin daitekeen gaur egungo abagunean, eta uste dut egitekotan berriak eukiritzakeela osagai positibo eta beharrezko batzuk. Bueno, berria feminista, egunkari feminista da, bueno, gutxienez esango nuke egunkari ona izateko alegina egiten dula. Eta horrek feminismora eramaten zaitut. Nik egunkaria eta berria periodiko feminista baino irudikatzen dut patriarkatuaren komunikabide bat izan nahi estun zerbait bezala. Gure inguruko egunkari hegemoniko nagusiek zetoztein hondi ginoa feminista dienik, kontrakoa, segurazki, beraz horien aldean ikaragarria, ez? Eta, bueno, bestelare esango nuke nahiko puntan dagoen erabide badala feminismoari dagokionez. Eta zergatik, ba, bereziki langile feministak egon direlako, sartu direlako, eta bertan sortu direlako, eta eskola bat izan delako. Baina, prozesuei lotuta, zerbait feminista dela esatea baino, gehiago gustatzen zait feministatzen ari dela. Hanik esango nuke, egunkaria berriari lotuta ere hori egokiagoa dela. Feminista dela esatea baino, feministatze prozesu bat, eta oso interesgarria, eta onura askokoa bizi duen edabide bat. 2015ean, berriako zuzendaritzak lan baldintzak hobetzeko planteamendu bat egin zuen, eta besteak beste, berdintasun plana lantzeko ideia proposatu zuen. Lan baldintzetan eragina izan zezakeen proiektua zela ulertuta. 2015ean, kanpoko laguntzaren bitartez, diagnostiko bat egin zen eta berdintasun batzordea osatu zen. Sail eta ardura ezberdinetako 10 lankidek parte hartzen zutena. Tartean, etxeko zuzendaritza eta langile komiteko kideak ere bazirela. Batzorde horrek egin zuen 2016-2019ko berri ataldeko berdintasun plana. Euskarazko komunikadien sektorean egin den lehenengo berdintasun plana izan da. Barrura begirako bestelako neurriak ere hartu ditu berriak. Besteak beste, ezkonasteko 15 egunetarako jai eskubidea langile guztiei aitortzea. Solteria egun moduan ezagutzen diren 15 egunak lan itunean jasota daude. Iruditzen zait,
feministontzako, mugimendu feministarentzat berriak, egunkariak izan duen jarrera utxuneak utxune eta kabreoak kabreo, beste periodiko guztiek, beste komunikabide guztiek izan balute, ba, mundua oso ezberdina litzakela, bintzat gurea. Problema da, berria, ba, hizkuntza minorizatu batean ari dan komunikabide badala, eta azkenean iristen dela ere iristen denera. Objetiboki, hasten bal gara begiratzen nolabait sexu genero sistemak zeharkatzen dituen gaiak nola tratatzen diren berrian edo lehen aipatu dudan argian, eta konparatzen baditugu inguru zabalean dauden beste adibidekin, uste dut hori objektibatzea ere ez litzatekeela zaila izango, aldea dagoela erakusteko. Erte baterako ja parte bat egina dago, analisietan, berrian publikatzen diren analisietan, zenbat emakume aritzen dira, osea, zenbat emakumeek egiten dituzten analisiak eta zenbat gizonek, eta, bueno, egia esateko, ba, datua nahiko penagarria da, eta, bueno, pentsazazue, ze izango dan, beste periodikotan hori egingo bagenu, ze argi dago, zuk hartzen duzu berria eta errezeloa dakazu, naiz eta kontatzen ibili ez, ba, batez besteko egunkarietan baino gehiago idazten dutela emakumeak iritzi zailetan eta analisiak eta holako zera eta lata guztiz ere desorekan dixamara da. Baina, bueno, oso ondo daude azterketa kuantitatiboak, ez da bai da ezinak direlako. Arantza Gutierrez Paz EHUko irakaslea da. Egun, ikusgaitasuna izeneko komunikabideetan emakumeen presentzia neurtzen duen proiektuan dabil. Artean berria ere ikertu dute. Egoera esango nuke, bueno, espero genuena zela, eta izan daiteke tamalgarria, ez? Emakumeokia ez daukagula hotzik. Egunkarien kasuan ez da heltzen 120ra, irratian geratzen da eren baten azpitik ere bai, eren batera heltzen denean asko eta telebistan, bueno, pues pizka gehiago, ez? Baina hori ere ez da regularra. Baina ikusten dugu gainera oso ezberdintasun handia dagoela batetik bestera. Eta gainera badaudela askotan egunkari batzuk edo tertulia batzuk emakumerik gabe eta ez da ezer gertatzen. Oraindik momentu honetan leku batzuetan egon daitezke olako tertuliak eta olako iritzi orrialdeak emakumerik gabe. Eta jendea gainera kostatzen zaio horretaz pentsatzea eta esatea, bueno, eta horrek zer dakarren? Bueno, pues emakumeak ez gaudenean horrek ere dakarrela gai batzuk ez direla ukitzen, ez direla tratatzen eta beste ahots batzuk ez direla entzuten, ez? Berrian ikusi dugu porcentajeak gorago daudela, media baino gorago, ez? Eta parekidetasuna hitz egin nahiko genuke gutxi gorabehera. Parekidetasuna jartzen baldin badugu 40-60 horretan, eh? Jartzen baldin badugu 50-50 ez da ematen, baina 40-60 horretan bai sartzen da eta bueno, esan behar dugu berrian egunero badagola ziurtatuta gutxienez emakume baten iritzi artikula. Hori egon dela beti, ez? Beste leku batzuetan gerta daiteke emakumerik ez agertzea. Baina berrian ere ikusi dugu dagoela ezberdintasuna astean zehar eta asteburuetan. Eta asteburuetan iritzi asko egoten edo iritzi gehiago egoten dira eta iritzi gehiago egote horretan gizonak sartzen direla. Gizon gehiago eta gainera gizon adituak. Nolai, 45 urtetik gorakoak. Ez, sartzen dira. Emakume iritzi emaileak gazteagoak izaten dira, eta, bueno, asteburuetan, googlotzen dugu, asteburuetan badaukagula denbora patxadasen irakurtzeko, normalean iritzian erreparatzen dugu gehiago astean zehar baino, eta horretan ikusten dugu gizon gehiago daudela. Eta hor jisten dela, eta geratzen da, laurden bat ez direla emakumeak eta hiru laurden gizonak. Eta gero ere ikusi dugun beste gauza bat izan da, analisietan
iritzi baten barruan dagoen analizietan askotan ahots aditu horiek izaten direla gizonak. Barrendik ikusita, seguru esan dezaket, berria saiatzen dela, gotik saiatu ere, emakume zutabegileak eta adituak eta iritzi emaileak eta ba, biltzen eta bere horrietara ekartzen. Alegin handia egiten du. Hala eta guztiz ere, ba, dena da gutxi. Osea, asko alegin duta ere, ez dezu lortzen, nire ustez, ba, minimotzat jo beharko genuken, ba, 50-50 horretara, ez da. Gizonek irauten dute, bueno, periodikoak adina, osea, egunkariak adina, osea. Agoratzen izan egunkarien, ez da izan urtetan, minalako batean azken urria diseinatu zen, egunkariko kazetariek txandaka zutabe bat egiteko. Gogoratzen dut, nola etorri zitzaidan Martxelo, esatera, Idurre, esan diatezuk oso luma dotore daukazula eta zuk idatzi behar duzu ganbaratik horretan, ez? Eta nire oroitzapena da gorritu egin nintzela eta esan nola, nik ez, nik orain ikasko ikasi behar dut horri dazteko, ez? Eta gero konturatu nintzen, nire inguruko mutil gehienek ausardia erabatekoz baiezkoa eman zutela, ez? Eta irakurtzen dituen askotan haien gauzak, eta esaten nire kolkorako, eta igual bain arrokeria gisa hartuko da. Bueno, nik ere ingo nuke hau, ez? Bueno, maskulinidadeak dakarren autoritate berezkoa eta plaza gurea da, beraz zeu zer gauzarekin bagoaz plazara, ez? Eta gu aldiz, plaza ez da gurea eta plazara joteko konbertzea urrezko pepita batekin, ez? Bestela etxoaz, ez? 2011an kazetari jarduna utzi eta 2012ko urtarril otsailean edo uste dute deitu zidatela proposamena egiteko eta nire buruari esan nion, bueno, pa orain atera behar duzu arantza, bai edo bai, ez? Esate baterako niretzako oso importantea zen alde horretatik egunerokotasuna eramatea zutabeetara, ezta? Egunerokotasun txikia esaten diogun hori, zeina hain politikoa den, ba, guk ondo dakigun bezala, eta politika larriko auzi handienak hortxe jokatzen ditugu, ez? Feminismoarekin edo sexu genero sistemarekin lotuta zengon gai bat jorratzen banun egun batez, beste hiru egunez, lauz ez dakit, baino gai interes orokorreko gaiak tratatzen ditun, nolabait erakusteko kapaza nintzala, ez? Ametxe egin dut hizkuntza unibertsal, normal eta neutral autoizendatu baten komunitateko kide naizela. Lausoa da paisaia, baina izan naiteke frantsesaren komunitatekoa, edo espainiararenekoa. Zutabegien naiz nola nahi. Eta jaiki naiz goizean, komunekoak egin, gozaldu eta jarri naiz idazmaian. Horri zuriaren zorabioari aurre egiteko ohiko tresneria prest. Ireki ditut ordenagailuan lauzpabost edabideren leioak. Piztu dut irratia, zabaldu bezperan azpimarratutako liburua, eta hartu dut eskutan egutegia data seinalaturik datorren ikusteko. Eta azken keinu hori sekulako lasaitasunez egin dut, soraio. Badakidalako konbentzio unibertsaleko ez aparte, apenas dagoela honetaz edo hartaraz idaztera behartzen nauen datarik. Gogoratzen dut behin, ze molestagarria eta ze amorragarria egin zitzaidan, ba, laguna beten gizonezko baten txioa jartzen zuen etzala inongo zutabegintzan, inongo herritako zutabegintzan etzala igongo Euskal Herrian, Euskal Herriko zutabegintzan adinako parke presentzialik, ez? Ba, parkea ba zerbait oso bazterrekoa balitzu ezela eta ez eguneroko politika larriko gauza gehienen jokaleku, ez? Onintzen beita amaguregi bertsolaria da. Eta irrati, telebista zein idatzizko komunikabidetan iritze emateagatik ezaguna. Besteak beste, egunero ematen du iritzia berriako bira atalean.
Bueno, eta bain, iritzia emateko aukera izatea gure mundu honetan ikuste dut lujo bat dela, eta neurri baten privilegio bat ere bai. Ez da, zergaitik nire iritziak balio dut, abeste batenak ez. Orduan, lehenengo egin behar duzuna da, zalantza hori gain dituta, alduntzea horrazten da. Zure buruari zilegitasuna ematea, pentsatzen duena esateko. Ez pentsatzen duena pentsatzen duelako bakarrik, zuk zure buruari sinestaraztea, irakurri duzunetik, bizi izan duzunetik, ikusi dituzun pelikuletatik, unibertsitatean egin duzun urteetatik, ondorio batzuta heldu zarela eta ondorio horiek konpartitzak merezi duela. Momentu vital honetan fase horretan nago, ez? Batzutan nire burua zentsuratzera ere iritzi naiz, orduan ezin dut esan, ah, ze ondo nintza, superra aldunduta zaude, ez? Zure buruari zilegitasuna onartzen diozu, baina oraindik jende baten onarpena nahi duzu eta ez daukasunean batzutan sufritu egiten duzu. Gaur egun oraindik emakume batek plaza publikoa okupatzen duenean eta azkenean zure iritzia publiko egitea plaza publikoa okupatzea da, ba resistentzia handiak sortzen dira, ezta? Eta naiz eta zuzenean ez dizuten esaten, askotan esaten dizute implizituki nor zara zu hau esateko, ez? Eta hori gogorra da, zen ni eztabaidarako prest nago eta nik inori ez diot esan nahi nik daukadala arrazoi osoa, seguramente ez dut izango eta ni baino gehiago eta intensoago bizi izan duen jendea egongo da. Baina momentu honetan nik okupatzen dut espazio hori, ez? Eta orduan nik esaten dudanak badauka pisu bat. Nik iritzia emateko zorionez aukera asko izan ditut, leku askotan egon naiz, eta nire kutunak beti izan dira egunkaria eta berria, eta badaude arrazoi bi bat. Nik kasetaria ba naiz, egunkarian egin naizelako kasetari da, 20 urterekin hasi nintzen egunkarian, eta naiz eta fakultatetik pasatu ez nekien ezer, ondo idazteari buruz eta komunikatzeari buruz, eta egunkarian profesional handiekin asko ikasi nuen. Eta gero berria etorri zen, berriak ere idazteko aukera hau eman zidan, eta beti sentitu dut babesa. Idatzi dudana idatzi dudala, izan diren erreakzioak izan direla, babesa izan dut. Hori iritzigile bakoitzak esan beharko du, baina berriaren ildoa tani nahiko bat egin dagoaz gai askotan, ez da iruditzen zait, berriak gaizki batzutan, hobeto beste batzutan, oso ondo besteetan, ba feminismoaren aldeko apustu bat egin izan duela, eta hor ni oso komodo sentitzen naiz erabaki horietan, ez? Feedbacka sari garenean eta beti esaten dugu eta emakume izateak pasan zola zen nahi dut, orduan ba beti gauza txarrekin gogoratzen gara, ez da? Konparatzen duzu zure burua zure lekuan dauden gizonekin, eta ikusten duzu, ba, zu jasaten ari zaren gauza asko, bereiak ez dituzela jasaten. Baina gure komunitate txiki honetan, Euskal Herri honetan, maitasuna ere nabarmena da, ez? Zuk ikusten duzunean, ez dakit, sare sozialetan, polbora bezala mugitzen ari dela, zuk, igual, intentzio handi gabe, idatzi duzun, maitasunari buruzko zutabe bat, ba, gauza polita da, edo norbait etortzen zaizunean, kalean eta esaten dizunean, aizu gaurko, aizu garri gustatu zait, edo zuretzat, erreferente diren persona batzuk, zetanok ditugu persona batzuk ez maite, oza nahi eta esaten dut erreferente, bizi izan dutenagatik, borrokan egin dutenagatik, ez dakit gauza kulertzeko duten moduagatik, eta ikusten duzunean pertsona horiek zure zota bat, edo zure iritzi bat konpartitzen dutela, edo esaten dizutela gustatu egin zaiela, ba nik uste dut hori satisfazio handia dela, ez. Iritzia ematea importantea dela azkenean bakoitzak seguru honetik denok pentsatuko dugu zerbait esklusiboa daukagula esateko. Baina nire buruari ematen dion zilegitasuna da, 29 urte ditut, 16 urtetik bertso plazetan nabil, ostika egin naiz feminista, ostika ikasi dut politikan ez daukagula lekurik, ostika ikasi dut leku batzutan ez naizela ongi etorria beste batzutan bai, eta hala ere maitasun asko jaso dut, eta guzti horrek egin didan koktela nik uste dut konpartiblea dela. Eta igual batzuk esango dute, halako tontokeria den hori, ba ez, iruditzen zait, hemendik urte batzutara, gaur egun 16 urte dituzten neska horiek, ostia guzti horiek esartzeko garrantzitsua dela gure bizipena konpartitzea, plazaratzea, ez bizipen soliak, baina bizipen horien hausnarketak eman digun, ez dakit, ondorioa edo sintesia publikatu behar da eta konpartitu behar da, naiz eta batzuk, inoiz ez diguten onartuko hori egitea, baina batzuk, beti izango dira batzuk. Dute emakumeak egon behar direla ardura postuetan, bai ala bai. Egon behar direla emakume gehiago, eta aldela feministak izatea.
Emakumeak leku guztietan egotea, sail guztietan egotea, naiz eta seguramente hor aztertu beharko litzateken ze sailetan dauden emakume gehiago berrian orain ere eta zeinetan gutxiago, hori garrantzitsua da, baina niretzako oso garrantzitsua izan da hoietako emakume batzuk ardura postuetan egotea. Ardura postuetan erabakiak hartzen dituzu. Eta erabakiak hartzen direnean eztabaidatzen da. Eta orduan horrek bidea ematen dizu beste puntu batzuk sartzeko, beste ikuspuntu batzuk sartzeko. Berriako zuzendaritza egituran, emakumeen portzentaia 127%koa da gaur egun. Zuzendari, area arduradun eta sail arduradunak aztertuta berriz 143%koa da. Alde handiena zuzendaritza taldean dago. Historiari erreparatuta, lau gizon izan dira zuzendari, eta ez da emakume zuzendaririk egon. Zuzendari ordea berriz, lau gizon aritu dira, eta hiru emakume. Area arduradunen artean oreka handia dago. 8 emakume izan dira postu horretan eta 7 gizon. Berria taldeko lehendakaria emakumezkoa da. Zuzendaritzan egitura aldaketa bat edo egon zen, eta erabaki izan bi zuzendari orde jarriko ziala. Eta orduan, oker ez banago inork ez zu nahi, zuzendari orde izan nahi, berez neska ez mutil. Eta, bueno, nik nire buru eskaini nuen. Orduan sailburuen batzarra egongo zen, edo ez dago oso gogoan, baina oso zaila zen inork emakume bat proposatzea. Osa, ateratzen ziren zerrenda guztia zen gizonezkoak. Eta da gehien bat, ba, betiko tensio hortan, gai ez garela esaten digutenen, eta aldi berean demostratu behar horretan, aldi berean, zuk badakizu gai izan zaitezkela, beste batzuk baino okerro ez behintzat. Beste modu batean, botere harreman batzuk ez zaizkizu gustatzen, baino hoietan jokatu behar da baita ere, eta, bueno, ba, hor da, ausardi bat, urratxe bat ematea, eta egitea ez. Esan dut oso mundu maskulinotik gentozela, osea, gauzak nola egin, nola tratatu, nola baloratu bestearen lana oso maskulino zen, eta ni hori nintzen, baita ere. Osa hori zen nik ikasitako eskola, eta egunkarian aplikatzen hasten garen eskola bat, ez? Nik uste dut kazetaritza dela, esparru, oso maskulinoa bi konturengatik. Batetik, abiadura, gure lana da biharko, eta gaur egin behar dugu. Orduan da erlojuaren kontrako lan bat, eta da lan bat gainera interneten goraldiarekin are azkarragoa bihurtu dena. Orduan abiadura horrek eskatzen du Amaia Pérez Orozco aipatzen dituen langile txapinoiak. Eskatzen ditu personak egongo direnak beti prest, orduak eta arduak egiteko, edozein unetan egoteko, edozein unetan ordenagailuan egongo direnak, edo kalera ateratzeko prest, edo argazki bat egiteko prest, edo, ez? 24 orduko jardun bat, eta horrek auzitan jartzen du, ba, nola egiten dituzuzuk bizirauteko, egin bar diren gauza horiek guztiak, osea, zaintza besteena, baina autozaintza ere bai, norbere zaintza ere bai, ez? Eta bestalde, da lan bat oso maskulinoa ziurtasunetan oinarritzen delako. Kazetariek jakin bat dute denari buruz eta gauza asko. Eta hori gezur bat da, oza, ez da erreala, baina gainera da gezur bat mantentzen dena denboran zehar izango balitz bezala ezakit inkuestionablea, ez? Osea, tertulietara deitzen dituzte gizonak asko dakitelako gauza pila bati buruz, nahizik eta gero ezakiten ia ezer, baina eta gainera gizonek gizon askok behintzat elikatzen dute gurpil hori gaiak ez badituzte prestatzen, ez badute pixka bat bestelako diskurso bat garatzen eta bat. Lana ez da bakarrik, bueno, ba, orain sartuko ditugu ez da izen bat emakume, ez?
alako debate bat, berdin dizein den gaia, ez? Bai, baina betiko eztabaida hori kazetaritzan oso rekurrentea dena bai, baina emakumeek ez dute nahi. Ez dia usartzen agertzen, edo ez dute iritzia eman nahi, edo ez dute bere burua nahikoa autoritatez edo prestasunez ikusten zerbait esateko, ez? Gertatzen dena, horren lanketa ez da bakarri telefono altxatuta eskatu. Lanketa beste bada. Lanketa da ezagutu, egon, hitz egin, eztabaidatu, praktikak konpartitu. Egin izan ditugu reportajeak abortuari buruz, egin izan ditugu tratu txarrei buruz, egin izan ditugu salerositako emakumeekin, egin izan ditugu sexu erasoak jasantako emakumeekin, bortxatutako emakumeekin, eta horrelako zerbait egiten denean, konfiantza da zentrala. Osea, eta behar da alde bietatik, baina gauza horiek ezin dira telefonoz egin, adibidez. Egin behar dituzu aurrez aurre, nik etxera eraman izan ditut elkarrizketatu batzuk. Eta hor bai da importantea eukitzea referentzi bat, ez? Neri abortatzearen, abortuaren egin genuenean, baten batek esan zidan, pues, emango dut izena, zuzarelako, eta zuregan konfiantza daukadalako, eta badakidelako hau ondo egingo dezula. Konfiantza hori eman egiten da ere, bai, nahi badezu, bidaliko dizut testua rebisatzeko. Nahi badezu, hau kenduko dut, hau jarriko dut, emango dizut aukera gero ekarpenak egiteko konfidantza horrek eskatzen du lana, baina nire ustez funtsezkoa da. Abortatzeko eskubidearen aldeko Iruñeko manifaren bezperan, atera genuen abortuaren autina, nik ere abortatu nuen, eta hor testigantza guztiak. Hori pote batzuk hartzen jaio zen. Eta izan zen zoragarria. Osea, izan zen niretzat gauza bat, gainera, gero, egin genuen, lagundu zidaten asko, jendea bilatzen, jendea animatzen, orduan izan zen baita ere, feministen eta berriaren arteko, ez dakit, lan kolektibo bat. Eta atera zen ondo, bazego, elako aliantza hori, etxetik kanpo, zeren bestelanik bakarrik hori ezin genuen. Saioa Iraola eta Maite Segurola. Bilgune feminista zein mugimendu feministako kideak. Biak ala biak mugimendu feminista eta komunikabideen arteko harremanetan bideo paroa eginak. Euskal Herriko Bilgune Feminista 2002an sortzen da. Orduan beste garai batzuk zean, etxeon Twitterrik, etxeon Twentik, etxeon Facebookik, etxeon olako ezer. Orduan bai izugarrizko garrantzia zekatela idatzizko komunikabideak. Garai hartan egunkaria. Orokorrean gure harremana garaia haietan komunikabideakin zan, urte hasieran saiatzen ginela gertuen genezkan komunikabide guztiakin eta ezain gertu genezkanakin ere, urte hasieran egiten halako, bueno, aurtengo panorama holakoa da, ez? Ba fiskat beraiek ere jakinen gainean egon daitezen. Naiz eta gu mugimendu feministatik saiatu izan gan komunikabideekin harremana izaten, ba nolabait empatia hori, aliantza hori euskerazko komunikabidetan jarduten zuten eta jarduten duten emakume feministekin lortu da eta lan, ez? Izan da batez ere egia da garapen bat ikusten dela hasieran igual ba martxoa 8, ez? Lantzen zen eta gaur-gaurkoz ba behar ba feminismoan edo gure jendartean ehondien hainbat gatazkan ingurun ja nolabait ba erreportaje ausartagoak konplizidade handi bat eskatzen duen lanak daudela gaur egun mai gainen. Eta hori lortu da, ba, batez ere nik esango nuke mugimendu feministan beti eukibula prestutasune ba, komunikabidetako kazetariekin harreman bat eukitzeko, ba, interesatzen zitzaigulako, guretzat estrategikoa izan delako, baina baita ere aliatuak ikusi ditugulako eta aliatu sentitu ditugulako. Gu mugimendu feministako kide bezala gure plaza, jendartera ateratzeko plaza idatzizko komunikabidek zian. Eta guretzat oso garrantzitsuk izan dira hasieratik, horregatik ba estilo liburu bat sortu ginuen, ez? Komunikabidetan ba hizkera sexista albidetzeko,
Edo, bueno, ba, urteotan guztitan egon die proiektutxoak, bai bilgunetik, bai mugimendu feministatik, ba, pixkanaka komunikabidetan ere, ba, kontzientzia feminista pizteko, eta nik uste dut euskarazko komunikabideak bete duen funtzio handi bat izan da, eta hor, harreman hortan garrantzitsu izan dena da, hitzek ze garrantzia daukean. Hau da, epistemologiak feminismoaren zat oso garrantzitsua izan da, eta euskarazko komunikabideko oso funtzio garrantzitsu bete du. Hitz asko itzuli dielako gaztelerara, sortu dielako kontzeptu berrik, eta izan dielako ere bai palanka bat edo tresna bat, mugimenduan erabiltzen egin zen kontzeptuak jendartean zabaltzeko orduan. Ze gaur egun patriarkatua esateu, eta gutxi gora bera denak herritar orok badaki zertaz aigan. Baina hain dela 15 urte patriarkatua pixu handi ezun. Esaten zen askotan feministoi egotzi izan zaio ez zaigula ulertzen. Eta hor erabileran poderioz eta nik uste dut ba emakume feministek induen presio eta interpelazioan eraginez ba bai lortu da komunikabidetan ebai pixkanaka hizkuntzan integratzea hainbat kontzeptu mugimendun erabiltzen eginenak eta ondoren ja ba jendarterako ba garrantzitsuk izan dien kontzeptuk edo klabek, ez? Gauzek izendatzea ba garrantzitsue delako. Zultzaile eta zuzentzaile lanaren parte bat estilo liburua egitea eta beteare astea da. Eta estilo liburuan, berriaren estilo liburuan badago atal bat, deontologiari dedikatua, eta horren barruan badago atal bat sexismoari buruzkoa. Beraz, bete-betean dagokigu guri, genero gaiak eta bueno, kontrolatzea eta erne egotean lanean ari garela. Deontologiari buruzko atal horretaz gainera, musaiatzen gea, gai hauek transversalak izan daitezen, esan nahi dut, horren arabera osatzen dugu iztegia ere. Estilo liburua gainera, zea da, konpromiso publiko eta esplizito bat berriarena, ez da, bueno, saiatuko, ea, ez que hori bete behar dugu. Lagundu digu berriak, egunkariak eta bertan barnean egin duen kontzeptu pentsate gaiak planteatze lan horrek guztiak bai eman digula agian, feminismoa euskaraz eta euskaratik egiteko baitare aukera bikaina, ez? Bai, tresna bat, nik uste dut mugimendu feministaren zat berria zein egunkaria tresna bat izan dira euskaraz feminismoa itxen seitzeko. Bai, nik uste mugimendu feministai azkeneko 15-18 urtetan komunikabidekiko harremanetan zerbait gertatu bazaio da batez ere mintzakide politiko bezala errekonozitzera iristeko salto bat eman degula. Irakurle eta feminista bezala jaso nun irudia iazko berriako grebako aletik izan zen zinpakto sortu zian. Alde batetik kantitatea, emakumeek sortutako zenbat eduki zeon egunkarian bertan, eta agian hori ez da horren beste esplizitatzen albiste bakoitzean azaltzen den izen txiki horretan. Zenbat emakume kazetari ari dian momentu hauetan berrian lanean alde batetik, eta beste alde batetik baitare pixkat eragintzean eta zer pentsatu emantzean nolan zematen zan ze sekziotan dauden emakumeak eta ze sekziotan ez dauden. Horren beste emakume. Eta hori martxoan 8ko egunkarian ikusi zen oso garbi. Neri ze pentsatu emantzea, eta pentsatzen dut bertan ere konturatuko ziala, hainbat sentzio bastante beteago gelditze ziala, eta beste batzuk bastante utxago. Egunkariako emakumeok urtero bazkaria egiten genuen. Emakumeena. 1985ean publizitate bat jarri genuen, gora emakumeen borroka, o gora borroka feminista, eta firmatuta dago egunkariako emakumeak. Zane, beti egonda kontzientzia bat. Eta hor, sentitzea etzaudela bakarrik oso garrantzitsua da. Hori oso polita izan zen, hainbat gauza ikusteko, ez? Gizonak nola posizionatu ziren, emakume batzuk nola posizionatu ziren, beste batzuk nola posizionatu ginen, eta hor zetentzio
sortu zien, ez? Martxoaren 8ko greba prestatzeko prozesua benetan harrigarria izan da. Aspaldi langileen batzarretan eta etzan hainbeste jende ibiltzen, ez zuen horrenbeste jendek parte hartzen aktiboki, hitz egin, ideiak eman, eta bar. Nik ja urte asko daramazkit hor, eta horrek dakan alde txar bada, ba, batzutan ospindu egiten zarela, eta erre egiten zarela, eta nenetzako izan da, ba, gaztetze prozesu bat ere bai. Lehenengo momentutik, martxoaren 8ko greba izan da gauza bat oso masiboa berriaren barruan, ez? Osea, emakume guztiak desagertu gara. Emakume guztiak, erredakziotik eta administrazio lanetatik. Osea, de repente, bulegoetatik eta redakziotik desagertu dira emakumeak antolatzeko emakumeen greba bat. Berriako emakumeak ez dugu bakarrik planto egin martxoaren 8an. Berriako emakumeak egin dugu planto, ba, segurazki hilabete lehenago ere, astean behin edo bitan, bildu izan garelako ordu betez edo bi ordu zerabakitzeko greba nola kudeatuko genuen. Eta ordu kritiko horretan, derrepente emakume guztiak desagertu dira erredakziotik. Hori izan da oso irudi deigarria eta polita. Eta horrek erakutsi du indar bat eta legitimidade bat, nire ustez neutralizatu dituela grebaren kontra etxe barruan zeuden erresistentziak. Zeren bat zeuden. Baina erabaki genuenean greba egitea eta erabaki genuenean egunkariaren zuzendaritzari proposatu nahi geniola gure aldarrikapen politikoak ikusarazteko nahi genuela martxoaren 9an periodiko bat publikatzea Zuriunean diekin. Orduan egin genuen bilera bat etxeko gizonekin, esplikatu genien gure prozesua, eta espero genuen hor aterako zirela resistentzia batzuk, eta guztiz neutralizatuta geratu ziren. Ba, Berriako martxoa 8an Berriak egin duen tratamentua egunarena, ondorengoa, eta aurretik barne lanketa. Ba, uste dute, esango nuke kanpotik ikusita, pixka gertutik, baina kanpotik ikusita, ba, Berriak horre beste lezio bat eman duela, ez da? Eta, bueno, emakume guztiak greba egin zuten, eta albideratu zuten aldi berean grebaren informazio hori egon zedin, egon bertzen tokian, baina egon zedin nolabait normalidadea hautsiz, ez? Eta da, benetan, produktuan ere greba horren islada agertuz. Osea, espazio gutxi bat periodiko batean da desastre bat, ze pasada hemen, ez da? Eta hori bihurtzen da, benetan, idatzi eztan gertatu den horren kontakizun garbiena, zuzenena, eta fidelena, ez? Ez da irakurri beharri letra bat jakiteko hor ze jarriko zuen, ez? Edo hor zer esaten ari da hutsune hori, ez? Berrian eta bueno, eta beste dabidetan are gutxiago, ez? Baina oraindik ere esango dugu generoaren zentzu honen esaten dut, generoaren kuota edo feminismoaren kuota onartzen da eta gai espezifiko batzuk dagoeneko ez dauz zalantzan landu behar diela eta protagonismoa hartzaiela eta hori dena agertu behar dela, baina batzuetan agian lanketa hori guztia, eraldaketa hori guztia egiten da, baina aldameneko ez da aldatzen. Ez, jorratzen dugunean gai hau, jorratzen dugunean gatazka politiko armatua, feminismoa gehienez ere izango da alboko testu laguntzaile bat. Ez da izango perspektiba bat txertatuko duguna transversalki. Zeratik handa, zuen gaia. Eta horrekin bezala gai batzuetan edo askotan dexente oraindik bai. Hori da erronketako bat. Orain dela 20 urte hau nik neukenuke esango, enuke behar bada ikusiko, baina iruditzentzat gaur egun hau esan gabe ezin dela kazetaritzarik egin. Ezin ezula esplikatu mundua, munduaren erdia bazterrean utzita. Munduaren erdia baino gehiago bazterrean utzita. Hori ez dela zenentzako kazetaritza da hori, eta baina ez kazetaritza horrek ze helburu du. Ze egin nahi du, foto fijoa, kamara leku berean, egun urtetan jarrita dan tokian, fotori berbera egin behin da berriz, edo guazen kamara gehiago jartzea, guazen zabaltzea,
eta goazen ikustea benetan ze gertatzen nahi dan, da zergatik gertatzen nahi dan, ez da. Uste kazetaritzak zarako behar dela. Esplikatzeko eta eraldaketerako oinarriak emateko. Neretzako ezin dezu kazetaritza ona egin, ez badiozu errealitateari begiratzen edo ez basea saiatzen mintzat errealitateari begiratzen estereotiporik gabe, topikorik gabe, errealitatea beti interesgarriagoa da estereotipoak baino. Berria lerro feminista horretan eta oso importantea da, ze horrek nolabait egiten du trakzio lan bat beste gauza batzuk sortzeko aldez edo moldez, zeharka edo zuzenean, ez? Azken finean ez talako berriako kazetariek egite dutena bakarri, baizik eta hor gizarteko indar gehiago ere sartzen dielako eta sareak sortzen dielako. Eta nik uste dut alde horretatik berria batek adibidez, ba, movimendu feministarekin sareak, harremanak, kontrasteak badituela bai movimendu feministarekin, bai akademiako feminismoarekin eta hor dabilen jendearekin. Nik uste dut irakurleek ere nabaritu dutela. Egon dela espezializazio bat eta osea ez bakarrik nik egin dudan lanagatik, baizik eta ezakit iritzia sailean egin da lan bat propio. Beste sail batzuetan ere bai, kiroletan ere egin da lan bat propio. Nik uste dut nabaritu dutela orokorrean eta saritu dutela. Ikusten dituzu urteko testurik irakurrienak eta hor feminismoak badauka, genero gaiek badaukate presentzi bat. Eta batzuetan etxean jendea harritu egiten da, baina eske agian kontratu beharko gineke hori dela gaur egun gure sigiluetako bat. Nik onartzen dut eta ikusten dut sekulako bidea egin dula, orain modan dagola eta ikusten dezula beste jende bat ere, beste leku batzuk ere beste jarrera bat izaten ari dela, erresagoa dirudi. Baina etxe horrek indun bidea, indun garaian, ba oso zaila zan. Eta konbentzimenduz egin du, orduan hori garrantzitsua da. Eta hori onartu behar zaio. Adibidez, egunkariak ja oso goiz, alardearen temarekin hartu zuen autua, ba, bere kostoa izan zula. Eta, egunkariak arpideak galdu zituen, arpidedunak barkatu, eta galdu zuen publizitatea. Eta hori onartu behar zaio, esan ez egunkariak hor oso garbi zeukan, ezin zula hor neutroan geratu. Eta horrek izan du kosto bat, eta hori asumitu zuen, asumitu genuen, eta niretzako hori ohore bada, eta arro sentitzeko modukoa. Nik uste dut gaur egun lortu dela, kanpora begira egiten ditugu eduki guztietan, egotea, ez dakit, feminismoa deitzen zaio, bai, baina azkenian da, ikuspegi unibertsal bat, alegia. Kontuan hartzea, gizartean, euneko berrogei, eta hamar emakumeak direla. Agian, azterketa kuantitatibo bat egingo dugu, eta datuekin kriston kolpe hartuko dugu, eta ikusiko dugu usten genuela gauzak oso ondo egiten genituela, eta ez ditugula hain ondo egiten, eta segurazki hori gertatuko da. Zer nahi dut, guk egiten ditugu gauza batzuk oso ondo, egiten ditugu reportaje batzuk oso potenteak, elkarrizketa batzuk oso potenteak, lantzen ditugu gai batzuk, oso ikuspegi interesgarri feminista kriston ekarpena egiten dutenetatik eta abar. Eta gauza batzuk nik badakit oso ondo egiten ditugula. Beste gauza batzutan hankamotz ibili gaitezke segurazki. Segurazki elkarrizketatzen ditugu emakume baino gizon gehiago dexente. Segurazki reportaje askotan gizonak dira nagusi iturrien artean. Eta horrelakoetan badago zero betua fijo, edukiari dagokionez, baina hori agendan dago. Zan nahi dut, hori badakigu hobetu behar dugula eta hor dago eta da kezka bat eta dago hor etengabe eta aipatzen da eta esplizitatzen da bileretan. Neri horrek baino gehiago kezkatzen nau aipatzen ez diren gauzak. Eta edukia baino gehiago kezkatzen nau etxe barruko botere harremanetan zer gertatzen den. Oso zaila da gauzak esplizitatzea eta gainera gaude espazio batean ustez feminista dela dena edo ustez espazio horretan dauden
pertsona askok bere burua feministatzat daukate. Baina gertatzen da emakumei ez zaigula berdin entzuten, emakumeen hitza ez dela berdin kontuan hartzen, emakumeen lana ez dela berdin baloratzen, eta emakumeok ez daukagula autoritate berdina. Eta hori ere arnasten da. Eta hori nola esplizitatzen da oso zaila da. Guk eduki dezakegu bilera bat bost gizon eta bost emakume, eta esan hemen berdintasuna dago, parekidetasuna dago, baina niri arazboko gizonak ez badit hitz egiten uzten, edo nik esaten dudanean zerbait inorrek ez badit kaso egiten, nire alboko gizonak esaten du, eta mundu guztiak txalo egiten dio, hor zer gertatzen ari da. Piskat karikatura da, eh? Baina egon dira egoera, eta daude egoera batzu, ba guztiz patriarkalak. Ah, nire ustez, moin, honetara ezkeo, 28 urte pasata gero, nire ustez, barne antolaketan, eta hor sesgo batzuk badaude, ba, kanpoko gizartearen isla zuzen eta penagarri direnak nire ustez, esan nahi dut zuzendaritzako kide gehienak gizonak dira, arduradun gehienak gizonak dira, hori aldatzea ez legoke bat ere, gaizki. Oso importantea da baita zuzendaritzan ere egotea, ba, bueno, zea, gurditik tiraka egingo duen norbait. Eta hori egunkariaren garaitik bazegoen, eta nik uste horrek sortu dula, nola baiteko gure mikrokosmos horretan tradiziotxo bat. Aliantza gabe, emakumeen aliantza gabe, osea, ja lantoki bezala, lantoki bat, kasu honetan egunkari bat, baina izan zitekeen beste zer gauza, baina lantoki bezala emakumeen aliantza edo emakumeen gune bat egotea, bueno, hori ezinbesteko da, bai eguneroko jardunean, bai barne antolamentuan, eta baita ere kalera ateratzen da produktu hori izan dadin feminista, beraz, justuagoa, beraz, kazetaritza hobeagoa ekarriko duen produktu bat, ezinbestekoa, eta gero noski ezinbestekoa da gainontzeko langileekin ere aliantzak egitea eta pedagogia asko egitea eta batzuetan ba kolpe batzuk mai gainean jartzea eta horrelakoak ezinbestekoa. Kazetariak beti esaten dugu edabideok daukagula munduaren iruditeriak sortzeko kapazitatea, Nik uste denok oso jabetuta gaudela, hor badagola elkar eragin bat oso potentea, baina normalean esaten dugu edabideek errealitatea manipulatu egiten dutela. Hau da, eskuartetik pasatzen dute eta begirada bat ematen dute. Eta errealitatea erreproduzitu egiten dutela. Baina nik uste dut hori baino sakonagoa dela. Hau da, edabideek errealitatea ekoitzi egiten dutela, produzitu egiten dutela. Eta bueno, feminismoak dauke bertute handi bat. Eta da, ez dagoela bere buruari begira bakarrik. Eta hori da, nolabait feminismoa handi egiten duena, ez? Handi eta unibertsal. Feminismoa ez da egoera bat, ez? Esan nahi dut. Baizik eta pentsamendu kritiko bat, eta orduan pentsamendua ez da sekularitza. Segurazki, bueno, feminismoa ez da estadio bakar bat, eta lortzen duzun zera bat, titulo bat edo leku bat, edo kargu bat, edo zein hori esan, medaila bat, baizik eta praktika bat ez da. Kasetaritzan ere oso horreza da, inertziak eraman da lan egitea. Eta inertziak ez zaitu eramaten feminismo da, inundik ere. Niretzako berriak momentu honetan dakan arriskua da, bere horretan goxo geratzia. Hain dago gaizki guztia, gugeala la bomba, eta ez. Postfeminismo ez da existitza. Elebitasun horrekatua existitza ez da bezala. Borroka beti da, esan edet. Beste gauza da, sekulako bronka ez izatea. Baina etxe horretan beste leku guztietan bezala gauzak lortu dira, ba planteatzen, eta hori ez dakizenek planteatu ez balu,
etzan egingo. Berriak ematen dit aukera euskaraz bizitzeko, baita ere euskaraz ulertzeko mundua, jaso ez ditudan euskarazko kulturak jasotzeko, hori guztia, imaginario hori guztia ematen dit berriak. Edabide bat kapaza baldin bada hori guztia deseraikitzen laguntzeko, nola ez du lagunduko imaginario patriarkal bat deseraikitzen. Bakigu erresago dela ikendan edo inizan dan hori, eta betiko ahotsak, eta betiko autoridadeak, eta betiko akademikoak, eta betiko politikoak, eta betiko gizarte zibileko buruak, horiekin funtzionatzea, eta unen dudakigu ba, eguneko handi batean, orain txuarte bentzaldan gizonezkoak izan direla, ez, eta munduak funtzionatu du. Ez? Esaten dute. Asko izan dira etxe honetan feminismoaren bidean nahastutako matazak, askatutako korapiloak, tiratako sokak eta jositako ariak. Egunkaria eta berria eraldaketa feministaren parte eta etxe izan dira. Ez beti erraz, baina bai dudari gabe, bertan lan egin duten emakume feministei eta bidelagunei esker. Feminismoa ordea ez da amaitzen den bide bat. Eta euskarazko kazetaritzak jarraituko du mundu ikuskera eta gizartea iraultzeko tresna izaten. Etenik gabeko lana izango da. Ez horregatik tinkarik, lotunerik, nahasterik gabekoa. Hala, korapilo bakoitzari eutsi eta askatzea besterik ez dago. Egina hala egin, tira hala tira.